Ipuin honek esan nahi du gizon gaizto askotako eta indartsuak bilatzen dituztela beren gizako lagunak eta egin kalte asko argal, hoben gaineko eta hitz eginaz gaizkiago irtengo dutenetan. Laga hoi dituztela, larru utzean eta gorrian, berak ederki janzteko. Hobe dela, auzirik hartu gabe lehenengotik eskatzen diotena ematea, geroenean kostu guztiekin ematea baino. Ardiak, eraman balu aurrera auzia beste agintari nagusiago batengana, ez ziren beleile gutxiekin baketuko bere etsaiak. Haragizaleak izanik, eramango zuten mamia bera, hile eta guzti. Ikasi behar da, ipuin honekin, ebakitzen auziak mugonez, beranduagora laga gabe. Hobe da, behar orduan eskuatz bat ebaki, gero eskutur guztia baino. Auzi zalea, etxe ondatzailea.